Tirapu, biolinak mesedez. Biolina, raro xamarrak baina bali. Biolina. Bentsat soka, ezta? Ja, baina, bueno, honek sentsazio bat markatzeko. Vale, hori da behar duguna tirapu, sensazio bat markatzea. Eta ambiente honekin, sensazio hauekin, biolina hauekin, zeri buruz hitz egin behar dugu? Ba, maitasun kontoi buruz. Zeba? ¡Qué polita! Moñas. Hombre. Osa, zugan izauzak, tentasinak azuteko apurbet, osa osa. Dar bate amaiagaz, batez, 5 urte eta erdi. Zagutu ginen hor lanien, da hori, bueno, azkenen urte betete erdi hor beranatzetik hor, da, bueno, azkenen jauzan, da, bueno. Neska apur bat, jeloskorra bai bada. Igual, esken lagun asko dekotez, neskatienak, da orden, igual apurtxoz, igual, molestatzu apurbet, ea, bueno. Ni hortxortzen ari. Ni dekot jamba. Txor bat. Gera. Gupauta etorri alda bazuen ez eto zelako. Ez. Bueno, pizka eta zikeratzen. Gera joan da sumitzen eta askanien. Bueno. Eta zergatik zaudete kilikolo ba? Ez, kirikolo ez. Nago pertsona bat ezagutzen, baina oso berria da, eta ez naiz ez detor sartu nahi. Eta ze bat denbora zaudete ezagutzen edo? Ba... Lau bat hilabete dela. Da momentu zondo? Ez? Bai dinot, espetzetan dut. Momentu zondo, ez da? Jesus, nire esan du Jesus, gana egin ez da. Lau hilabete eta hondik ezagutzen? Bueno, zer! Gauzak poliki. Oso poliki. Oso poliki, bai. Handik behin ez dut izan neska lagunik. Ala, horrek bimau. Neska lagunik guen ez dut izan. Oazen poliki, oazen mana. Alain, haupa bermio. Epa. Hor, bakarren bati musu bat botatzen diozu, nola da musuaren keinu hori? Jera. Eta hor, izen bat ere entzuten da? Ba, jera. Bueno, Jera. nire neskatile bai. Oh, zure neskatile, horrela, ofizial esan da. Ja 2 urte eta erdi, ja... 2 urte eta erdi? Zure 18 urteekin, Bai. Eta bera lasai dago, zu hemen zaudelako, ez dauka preokupaziorik edo kezkarik edo? Bueno, apurbet urduri, bai, ondo hau. Pizkanaka du asumitzen eta hori, eta, bueno, antzeko ondo hau. Ohituko da? Bai, ohituko da. 4 hilabete, olatz. Bueno, egia esan ez dakit ez da zenbaden ba. Gutxi gora bera. Gutxi gora bera hortxe bai. 4 hilabete norbait ezagutzeko eta oraindik ere hortan ari gara. Eta bien bitartean, 4 hilabetetan, Aitorri demora ematen dio. Ezagutzeko, ezkontzeko, viaje nobiosera joateko eta 3 seme-alaba izateko. Ba, ni flipatzen gau nintzen, 4 hilabete ezautzen moendik. Bueno. Bakoitza bere momentua edo bere... Hori da, bakoitza bere ritmoa dauka. Ba, ni azkarra izango naiz ordu. A ver, Izeleke bai, ordutegi aldetik, ez ugitzi holan ondo, Pero, igual 4 hilabetetan 5 minutu besterik ez dira, egon? ez. Jode, hostia, Aitor. Behakin meditzein un hori. Bueno, gizajoak hau ikuste unian esango, ze kriste ondan egiten arte. Gizajoa. Baina, bueno, ez. Mutila. Ez eta, nahi ondo iruditzea, baina... Ez, baina, bueno, erlazio gehiago izan ditut atzetikan, eta muituak izan dira, orduan mantxo. Baino, bagoaz. Bagoaz, bai, eta ondo gainea, Bagoaz. Aitorrek zenbat denboran ezagutzen du neska bat? Ezagutu aurreneko unian ezagutu. Bai, Batzuk esaten dute, inkluso, 25 urte ezkonduta, eta oraindik ere... Ez duela ezagutzen, egitea. Ne ustez pertsona dan, egun baten ezagutzi bakazu, aire bat emamintzat. Tankera hartu. Goia, bai, tankera hartu, goia sakonetik ezautu. Baina jakin erlazio baterako ondo... Takit ez? Bueno, ni... Proba. Nogatua, naiz nik relazioak ez dut izan, orduan naiz egokin egitzeteko, baina... Ni esan nahet pertsona bat ikusi, eta ja pixkat aire hartze jozu. Ne ustez, Ez da, zuk 4 hilabete bat juzu, baina... Airea bai, horreatik aneo naiz 4 hilabete. Airea hartuta. Unuzke hobi aldu, nun? Ondo iruditzait, no? Zuri nolako neskak eta gustatzen zaizkizu? Nolakoa? Neska politiak, euskalduna alima hobeto,
eta maja. Ez espezialik. Asko ere ez duzu eskatzen, ez da? Ez, ni Politia asko maja ez euskalduna? eskatzen. Ez. Terrenorik eta alakorik baldin badauka, igual hobeto. Zein? Terrenorik eta baldin badauka, baserri ematen. Asko zobeto, no? Nola, hainbeste ez eskatzen,